Lur, ingurumena, zerbitzu publikoa eta konpromisoa aukeratzen dituzu. Gipuzkoa aukeratzen duzu. Eta Lurralde Busek egin egiten du. Nobalteako grebalariek 2 urte baino gehiago daramatzate greba mugagabean. Gaur zuzendaritzaren jarrera salatu dute beharginek Bilbon eginiko manifestazioan. Horrez gain, Nobalteako bazkide diren farmazien inplikazio ezak greba luzatza eragin duela ohartarazi dute. Arratsalde on guztioi, gaurko manifestazioan beste enpresa batzuetako langileak izan dituzte bidelagun grebalariek, tartean Tubacex-eko langileak, PCB ITP-ekoak eta Guggenheimeko garbitzaileak. Protestan Mikel Etxebarria Ela sindikatuko industria arduradunak azaldu du, zuzendaritzak negoziatzeari uko egin diola eta behin baino gehiagotan urratu dela langileen grebarako eskubidea. Salatu nahi dugulako zuzendaritzaren jarrera, zuzendaritzak edozer egin dezake, grebaren eskubidea bortxatu, Garrigues moduko asesoria garestia ordaindu epaiketa guztiak egiteko, edozer gauza egiteko prest daude, gauza bat kenduta, soilik. Negoziazio erreal bat, Nobalteako langileak prekaritatetik irtetzeko. Nafarroan berriz, Sarean Euskaraz programaren 5. edizioa aurkeztu du gobernuak. Bertan Ana Oio kontseilariak azpimarratu du, behintzat, Nafarroako 4 gaztetik bat euskalduna izanik agerikoa dela euskara kohesiorako tresna dela. Eta pentsatzen dugu, euskaraz kohesiorako balorea da guretzat, ez bakarrik euskaldunentzat, baizik eta erdaldunentzat ere. Eta pentsatzen dugu gazteak onartzen dute euskara era hizkuntza, hori tresna baliogarria, ez? Eta Parisek lurralde debekua kendu ostean, Baionako auzitegian hitzordua du Igor Uriartek. Parisko zigor epaitegiak joan zen maiatzean erabaki zuen Igor Uriarte gasteiztarrari ezarri zioten lurralde debekua bertan bera uztean. Iraiako 21 Baionako epaitegian izango den auzian iazko urrian zabaldu zioten zigor prozedura edukiko dute aztergai. Oroitzearren lehen aldia da euskal preso bati frantses estatuan egoteko emandako debekua kendu diotela. Are, fiskaltza antiterroristak bere onespena eman zion aurrekari gisa balio dezakeen erabakiari. Uriarteren egoera guztiz normalizatzeko Parisko zigor epaitegiak harturiko erabakia aurkeztuko dio abokatuak, Baionako epaileari preso ohiari zigorra ezartzeko asmoa alguratzea galdeginez.